Gaueko 9:34 pronostikoak hautsiz, Senarrek eta Ugartemendiak 22 eta 9 irabazi diete Rekalde eta Bikuñari Gasteizko hogeta pilotalekuan binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaskako 6. jardunaldiko 4. norgehiagoka izan da gaurkoa, eta aipatu bezala Gipuzkoako bikoteak eraman du garaipena. Gora ezagun aurreko jardunaldian, batetik Senarrek eta Ugartemendiak galdu egin zutela Murua eta Gabirondoren aurka Donostiako Atano 3. pilotalekuan, eta Zaiako Mimetizen berriz Zubizarreta eta Arangureni irabazi egin zieten Rekaldek eta Bikuñak. Beraz, bi bikoteak dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko honetara, eta partida hasiera estua izan da, batez ere bi atzelariek ahal ikeragarria erakutsi dute, eta konfiantzarako esango nuke Gorka Ugartemendiak 3 eta 5 eta 3 hori erdiesterakoan eman duen errebotazo garbia. Pentsa, Gasteizko hogeta pilotalekuan ez da erraza izaten errebotazoak jotzea, errebotean pilota zuzenean jotzea, 11 kuadroko pilotalekua da, eta beti frontoia luzeagoa izateak zailtasunare handiagoak ekartzen ditu, baina Gorka Ugartemendia gaur bertan jo du, eta 6 eta 5 horretara arte partida oso berdinduta joan da. Aurrean bai Senar eta bai Rekalde abiadurarekin jokatzen ikusi ditugu, bi pilotari ahaltsu dira, biek ala biek asko ematen diote pilotari, eta aurrean ere abiadura eta erritmoa ezartzeko gaitasuna daukaten bi pilotari dira. Baina gero 12 eta 8 aurreratu dira Senar eta Ugartemendiak oso egoki jokatzen jarraitu du, eta esango nuke apur bat partida hasiera horretatik erabat irten dena Xabi Rekalde izan dela gaurkoan. Ez du bere egunik onena izan Dimako aurrelariak, defentsan asko sufritu du, erasoan hasieran ez dugu esango fin, ez baititu tanto asko amaitu, baina bai egoki eta abiadurarekin ikusi dugula, baina bigarren zatian oso kamuts aritu da, eta 18 eta 9 aurreratu dira. 12 eta 8 horretatik aurrera 18 eta 8 errazei joan dira. Inigo Bikuña ere okertu da, eta ni gaur Senarrek bai partida handia egin du, aurrean aurreko partidetan baino gehiago asmatu du, baina zergatik asmatu du? Gorka Ugartemendiak partida bikaina jokatu delako. Gaurkoan oso ongi aritu da Gorka Ugartemendia. Lehen partida hartan Beasainen egoki aritu zen, Salaberri erabate 7. kuadrotik atzera eduki zuen. Gaurkoan kolpe biziagoko eta luzeagoko aurkaria zuen Inigo Bikuña, hala ere bikain erantzun dio, eta konfiantzarako funtsezkoa izango du Alkizako atzelariak. Orain arte esango nuke azken partida hauetan ez dela bat ere konfiantza zaritu, eta tarteka pilotakada ederrak jo baditu ere, ez zuen segurtasunik transmititzen, ez zuen atzean nahiko kamuts ikusi dugu, eta gaur berriz maila aparta eman du, maila oso ona eman du, eta horregatik bikotea 18 eta 9 joan da. Rekalde erabate etxita zegoen, aurrean saiatzen zen, baina ez zitzaion ezertxo ere ateratzen, eta erraztasun handiak eman ditu batez ere bigarren zatian, eta azkenerako 22 eta 9 amaitu da norgehiagoka. Rekaldek eta Bikuñak joan den astean lehen puntu hori eskuratu zuten, baina ezin izan diote boladari jarraipena eman, eta aldiz Senarrek eta Ugartemendiak bolada berreskuratu dute, gaur irabazita 3. puntua du Gipuzkoako bikoteak, eta aldiz Bizkaikoak eta Gipuzkoakoak osatzen duten bikoteak bakarrarekin sailkapenaren zuloan jarraituko du, eta erabat derrigortuta, aurretik ere jada aurreko 4 jardunaldietan galduta bigarren itzuli oso on bat egitera exigituta zeuden, baldin eta playoffetan sartu nahi bazuten, orain are gehiago izango dira, irabaztera are gehiago derrigortuak izango dira, eta gainera zenbait partida ere alde handiarekin irabazi beharko dituzte, baldin eta gero
sailkapenean berdinketaren bat edo baldin badago playoffetan sartzeko, hor elkarren arteko horiek berdintzeko. Beraz, esan dugun bezala, Senarrek eta Ugartemendia gaur 3. puntua eskuratu dute, eta Rekaldek eta Bikuñak berriz bakarrarekin jarraituko dute. Gogoratu, Senarrek eta Ugartemendiak 22, Rekaldek eta Bikuñak 9, Gasteizen